Egisa da, Arantzazuk berak Euskal Gizartean, urte guztion egitean jauen ekarpen hori jaso biharrekoa dela, ez? Eta zein hobeto frantziskotarrak euran bizipenetatik eta euran testigantza horrek jasota, ondare hori nolabait jasota gelditzea baita, ez? Ordan ikuste dut, dokumental honen ekarpena hori dela, ez? Oinartian aipatu edo kontatu ez dian historio horrek era pertsonal batetatik baita jasotzia eta nolabait osatzia, ez? Danok Arantzazutik daukagun jakinduria, jakintza edo ikuspegi hori nolabait apurtxo bat osatze aldera baita. Oraingoan, akaso inoiz esan gabe dauden gauzak esaten dira dokumental honetan. Iruditu zait dela dokumental bat, denentzako modukoa edo alderdi asko ikutzen dituna eta publiko orokorrari ere zerbait esango diona, ez da? Egia da, ordu betean, seguru asko hainbat sakontasunetara iristea zaila dela, asko moztu behar izan dutelako, seguru asko hainbeste materialen artean, baina iruditu zait mezu bat daukana, estetikoki edarra eta oso maitzatxokuna. Arantzazu ezin da bereizi frantziskotarrez, frantziskotarrak ezin dira bereizi Arantzazuz. Jose Maria Arregik beak esan duen bezala, Arantzazu barrutik ezagutzeko benetako aukera izan dela. Alegia, Arantzazu identifikatzen dugu askotan, paisai zoragarri batekin, fedearekin, kulturarekin, musika, euskera, baina hori baino gehiago ere bada. Eta da, bereizi ezinean ere ustez, prailek eta aldi berean Arantzazu kokalekua, ez? Eta ezagutzea zergatik, nola, eta batipat, denboran ere iraun dezan, nire ustez ezinbestekoa da jakitea benetan, Arantzazuren barruan zer dagoen. Nik uste zorionak artistei, oso landu iruditu zait, estetikoki oso ederra, eta jaso du historia bat, hemen izan den historia bat frailena batez ere, baina frailena bakarez jendearena, eta talde hortatik nik uste ondo egindako lana dela. Bakarrekin ere ustez, horixe, dano daukagun galdera da, eta Arantzazu etorkizunean zer. Eta hortaz, azken batez, zalantzak, dudak, proposamenik ez, iluntasuna, pizkatxo hor gelditu zait tristura moduko bat, eta bigarren parte horren zainago, ia zeinek heltzen dion Arantzazu berri hori zer izango den diseinatzeko.